Orain da unea. Bretxako arraindegi eraikina publifikatu egin da, anbulategi zarra utzi gelditu da eta beraz metro asko daude hor erabilgarri, eta guardetxea esaterako ere badaukagu hor erabiltzeko moduan. Horregatik uste dugu metro karratu guzti horiek auzoaren mesedetan jarri behar direla. Hori bideratzeko galdeketa bat abiarazi dugu auzotarren artean, jakiteko zeintzuk diren auzotarren nahiak eta beharrak. Kasu honetan, nik kulturretxe bat eraikitzea defendituko dut. Zergatik, orain arteko azpiegitura guztiak hiri mailako azpiegiturak izan direlako, eta are esango nuke batzuk Gipuzkoa mailako azpiegiturak ere badirelako, baina aldiz, auzoari begirako azpiegiturerik ez daukagu. Kulturretxe bat izango litzateke auzoko kultura eta auzoko eragileak bizi berritzeko gune egoki bat. Eta kulturretxea zertarako formato txikiko ikuskizunak eskaintzeko, ikastaroak eman ahal izateko, taldeentzako kontzertu lokalak bultzatzeko, hitzaldiak eta abar antolatzeko, azken finean auzo honetako bizitza indartzeko.